Araba da Espainiako lurralderik industrialena eta Europako industria erreferenteetako bat. Hemen industriak biltzen du ekonomiaren eta enpleguaren 30% baino gehiago. 8.400 enpresak baino gehiagok diseinatzen, fabrikatzen eta berritzen dute mundu osoko merkatuetarako. Automozioa, aeronautika, energia, 4.0 industria, teknologia, zientzia, osasuna. Lurralde konektatu eta berritzailea dugu hau, eta eraldaketa etengabean dago. Eta horrek guztiak aukerak sortzen ditu. Lan merkatuaren benetako beharrak ezagutzeko, SEA Arabako enpresa elkarteak hainbat enpresari galdetu die zuzenean. Erantzuna argia da. Arabako enpresen 94%, aurre ikusten dute 2026 eta 2027 bitartean langileak kontratatzea. Guztira, 12.000 kontratazio berri aurre ikusten dira. Gainera, kontratuen 173 baino gehiago, mugagabeak eta lanaldi osokoak izango dira. Alabaina, badago erronkarik ere. Enpresen 97%, zailtasunak dauzkate behar dituzten lanbide profilak aurkitzeko. Batez ere, ez dagoelako ia inor behar den prestakuntza edo espezializazioa daukanik. Horrek, hau esan nahi du, aukerak egon badaude. Eta prestakuntza gero eta garrantzitsuagoa izango da aukera horietara iristeko. Prestakuntza da, oraindik orain, enplegua lortzeko ate nagusietako bat. Aurreikusitako 10 kontrataziotik 6 inguru lanbide heziketako ikasketak dituztenentzat izango dira. Eta 10tik 4 unibertsitate ikasketak beharko dituzte. Gainera, joera argi bat dago lanbide heziketan zein unibertsitatean. 4 kontrataziotik 3 STEM arloei lotuta egongo dira. Zientzia, teknologia, ingeniaritza, matematika. Lanbide heziketan hauek nabarmentzen dira bereziki. Fabrikazio mekanikoa, elektrizitatea eta elektronika, instalazioa eta mantentze lanak, merkataritza eta marketinga, ostalaritza eta turismoa. Eta unibertsitatean hauek, industria ingeniaritza, elektronika, elektrizitate, energia eta ingurumen ingeniaritzak, enpresen administrazioa eta zuzendaritza eta marketinga. Beste ingeniaritza batzuk, informatika, adimen artifiziala, datuak eta zibersegurtasuna. Bide guztiek ez dituzte aukera berberak eskaintzen. Enpresek zer profil eskatzen dituzten jakiteak asko laguntzen du erabaki hobeak hartzen. Prestakuntza garrantzitsua da, baina ez da gauza bakarra. Enpresek bereziki balioesten dituzte jarrera eta interesa, esperientzia, prestakuntza. Gero eta garrantzitsuagoak diren gaitasunak nabarmentzen ari dira. Erantzukizuna, jarrera proaktiboa, autonomia, balioaniztasuna. Baina beste trebetasun batzuk ere, hala nola taldelana, komunikazioa, arazoen konponketa eta aldaketetara egokitzeko gaitasuna. Ezin gara, etorkizunaren zain egon, etorkizuna prestatu egin behar dugu. Eta zer aukera dauden jakitea, da zure bidea erabakitzeko lehenengo urratsa. Ezin dugulako zure ordez erabaki. Aukerak non dauden aurkitzen, lagundu ordea, bai.